Ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Ongi etorri Gamerauntzia saioaren 3. sasoiko 29. atalera, Gamerauntzaren 50. atalera, oroar. Naiz irratean, astearte eta larunbat gauetan, gauerdian entzun gaitzakezue. Gainera, ostegunero, zuzenean Gamerauntziko Twitch kanalean izango ga, 6:00 eta gero txapa irratean 8:00. 50. Saioa dala esan dut, eta egingo dugu, berezi bat, baina ez da hoen izango. Orduan, aurreratxoago egingo dugu hau ospatzeko beste saio bat. Badakizue, Gamerauntzia, gamerren elkarte badala, eta hola elkartu egiten ga. Eta nuen elkartzen ga, Telegramen. Telegramen bilatzen baldin baduzue Gamerauntzia izeneko kanala, hore izango gaituzu eskuragarrien, baina, bestela be Discorden, eta beste kanal batzutatik be topatzea posible da, zela, webgunean adibidez, gamerauntzia.eus webgunean, dakozue guri buruzko informazio guztia. Hau esan da, nerekin dare Lander eta Aritz, haupa atzaldeon. Arratzaldeon. Ze moduz? Ondo, betiko martxan. Beroakin, ez? Bai. Zerbait aipat, bai, esan. Ez aurrekan pentsatzen hasi nintzen, ordenagailu berriak inda, ja udan etorrera honekin epoka txarra etorri dala, ze bero asko sortzen du eta sufritu. Bueno, garen eguen ze ondo, bero gaiua ondo. Hori broma utxi, Ni bero erik ez dut piztu beharrik izan. Ordenagailua piztu eta listo. En ventiladoretxo bat eta venga. Esan behar notzuen, ez dakit aztenetan asko ibilizaten, edo, zerbait komentatzeko, zerbait berezia, jokoi buruz, notiziaren bat ez dana sartuko gure gaurko saioan. Pastatu ez tola, zer dagoenik, ez egizida aztion nahiko albiste gitxitxu gazi bile garela. Bai. Ni bai bilinez apurtxu bet gehiago, jarretxo indot, The Last of Usen, lehenengoan remake egaz, ja bengo izan maitzen dudan. Uste da beste, baina bai lasai hartzen da bile egizizan, ez? Prisari bari jolasten. Ustutu beto dala holantzi dalako jokuaz. Ze moduz azkenean, zeuzkan bug, arazo eta guzti bazet? Niri, arazo handeri parik egitze da, rollo bada adibidez eguneraketan di bakotxagaz, gero 6 derranka txie barriro eguneratu behar da, eta denporatxo uruten dudalakoak, baina nik sorti ukiot eta nahiko ondo da bizte egizizan. Steam Deckan asko sufritzen dugu, baina portatien 3060 bategaz eta i5 bategaz nahiko ondo. Oso ondo. Eta gitaritz, beste ze daukasun komentatzeko hasi aurretik? Ni Flight Simulatorren ebili naiz. Egazkin berria atera dute eta horri ebili naiz. Ondo. Egaldi bakarra indet natuala, beste guztietan egazkin hori kruzatzen naizeit. Danetan ez dio puntu hartzen. Ze da Flight Simulatorren puntu esartzea? Egazkina... Txoke egitea, no? Bai, txoke ez detein, baina ez dut lortzen behar dan bezala gestea, egazkina. Oso egazkin desberdina da, eta orduan ikastea kostatzen nahi zait. Zenbat ere sortzen da bez egazkin barrizek eta holan. Ez que guztu lehen adibidez, ebilenaz irakurtzen da Age of Empires lauen, eguneraketak az da bizela bebai, eta holan, eta egitze da Microsoften joku honetan nahiko galduten abilela, ez? Eduki barrizekaz, eta... Ezaten dezu, zenbat kostatzen dan egazkin... Edo zenbatero, bai. Aber, ezke, pentsatu erdezu daudela, egazkin ofizialak eta egazkin gero hirugarren third partyak ateratzen dutena. Third partyak ateratzen dutena, tokatzen danean, horrez dago zeik. Baina Microsoftek berak ateratzen duen egazkina izango nuke dala 2 hilabetetik behin bat. Bueno, nahiko ondo, ez? Bai. Ezken lan bastante dara, barru eitzi eta dana, da... Honetana paketean barne dare, ez? Hau da, behin erosi baldin moduzu jokua, ez egazkin hauek erosten junbertzea. Batzuktan, baten bat debalde sartzen dute, baina adibidez azkenengo hau 20 euro kostatzen zen. Ostra. Emerkia da,
benetako hegazkina die? Benetako errealitatean existitzen dienak, ez? Bai, realitateko hori noski bai, baina esan dutenez, piloto batek, benetako pilotoa hegazkin horretakoa danak, sistema errealak 90%an daudela simulatuta. Horda. Segaitik? Ezin dalako gehiago, ero? Bueno, ja komplikazio oso sakontasun handigia daukalako. Baina Vale. gehiagora jute mazea, adibidez, hegazkin batzu badaude ia 100, baina horiek ja igual 60 euro, 70 euro kostatzen dira. Hortaz. Azken finean, hegazkinetik modelua da errez, bueno, komila artean errezena egiten dana. Zaiena da, barruan daukan sistema informatiko guzti hori replikatzen. Ja. Bueno, honekin ze pentsatu baldin badaukagu, ondo, eta nik uste dut, badala ordua albistekin hasteko. Aurrera. Hori da. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Maiatzean sartuga, eta, bueno, badakizue bideojokalariek asko espero zeben hilabetia dala, ez da harritzekoa, urteko estreinaldirik handienetakoak aste honetan, hurrengo aste hauetan etorriko die. Eta irratsaioan aipatu izan ditugun bideojokoak ikusi ditugu, beraz, gehienak ja entzunda izango dituzue, bentsat guk ala dauzkagu, eta ala ebe, errepasotxo bat egingo dugu ikusteko noiz izango dien estreinaldiak, nolakoak, zertarako, eta nolako pintzelada txiki batzuk emango zago analiziei. Orduan, lehenengua da Redfall, bai? Egia da Redfall estreinatuta dagoela, bai? Baina gertatzen dana da, okeres baldin banago sartzen dana plataforma berrietan, ezta? Ez, berez estrene da, ontxe, maiatzak bizen. Baina zeuan early access orduan. Ez, ez. Hogwarts da plataforma. Bai. Nina ban konbentziduta Redfall estreinatuta zegoela. Ez dakit zegatik, igual hainbeste aldiz ikusi dugulako. Hori zeleke, bai. Bai. Ez, ez dakit, azkenian Arkane eta Bethesdan joku hau, egia da ni ez nahu bape erakartzen. Ez nahu erakartzen, igual estiloa gaite, izaitik, gero jokua Left 4 Dead estiloko joko bat ez, tiroena, jolaztu leke bakarrik zein lagunekin, kooperatiboekin lagun. Ez da berdina, Osea, eman dezake Left 4 Deaden zea daukala, baina ez da. Ja, ez horregaitik, nahi Left 4 Dead guztau bite jat. Baina honek igualena bain beste erakartzen, ez dakit, premisa, vampiro, zelako vampiroak, ze motatako planoan eta ze motatako jokua, ez dakit, ez nago asko erakarri, bentsat nire premisak. Niri bentsat historizena guzagitxo irakurritaz, eta bai erakarri dozte gehiz dago, baina bai, ez da hori epatu duzune, bai badeko Left 4 Deaden kutsue bari, kooperatiboan agaitzik, zombi, vampiro, kutsu hori, baina garatze behin eta barri esan dabe Arkanekoak Far Cryen elementu gehiago zela, ez? Mundu esploretako bidiez, misioak zelan jolasten dizen, eta ja horrek atxera gota da ez da, egiz izan. Nik enplai pixat ikusiet eta mundu irekikoa da, hori lehen gauza zan berra dago. Eta ez nuke, bai, esan zuten bezala, ez? Kooperatiboan ibili zaitezke, monstro zea horiek daude, Left 4 Deaden pixkatantz bat izala izkena, baina gero, ibiltzeko eran ez daukantzik, Gero, adibidez daukate armak lortzen dituzu kategoria ezberdinetakoak, eta... Igual da proposena Borderlands bat ala esati, ez? Bai, Borderlands zen antza dauka, batean. Eta bitxen niri Borderlands guztien atela, baina hori bain bat dira zaipatu dugun, Arkane izen da aditue, immersive sim generoko jokuek eitzen, Dishonored, Prey eta alako nitzako maizolana izenak, penien boteste olako, alda izela sartu olako generoan, baina zelan bideratu daben, adibidez, aizko aipatzen da, ez dakitze egizetan edo ez, baina berez Bethesdak, honegaz gure balain, Redfall honegaz, boriz da, zerbitzu joku bet, mikrotransakzio pilo bategaz, eta duki gehigarri pilo bategaz, eta oin Microsoftek Bethesda erosi dabela, apurbet gelditzuen ziela, esatxela, ez paseu, tala alako joku bet, baina alako horremeste guzabarik, ez? Arkainena tristia da, eta Bethesda nabe tristia da. Nik uste dut, Bethesdak egin dituen jokuekin, oin olako gauzetan zentratzea,
Igual, ez dakit, oso ondixea da, lerro asko dauzka, eta hori da bat, izan leike, baina, jode. Izan danaken. Bai, eta hori, lehenengo kritikak irakurri dugu ja, ezta? Aurreko nago ginen komentetan gure telegrameko txat horretan. Eta nahiko negatiboak izan dire, ez da iritzi honik, eta kritik asko jaso deuz. Orduen, egiz izan, kostetxin da, ez? Erosteko gogoak ukitzi, egize da, PC-erako eta Xbox Seriesen, honetarako estrene da, eta Game Pass bidez jolastu leike, orduen probetako aukeria bai badekogu. Baina, apurri galbaina. Eski hau, nun aurkeztu zeben hau lehengo aldiz? Eiruan edo? Eiru baten bai. Eiru baten zan. Eiru baten, ez dakit izan aurrekoa, baina ni hori, ez da dut, hasieratik ikusi nebanetik ez nau bape erakarri. Ez dakit estetikoki, zerk, baina nasketa guztiak ez nau bape erakarri. Eta oinokan nola eta ikusi, naiz entera hobez, naiz estreño da, betzatzen ja, pasautako gauza bezala. Nahiko kaka emon da, hori begia da, Bai, baina, emon bien kakasko, oini hilabete batzuk, egitze da, oini estrenatze erregondala, bai atala bari, trailearen bat edo beste, baina ez da bezakondu horren askorik. Izeteko Xboxeko urteko, estrenatzeako bat. Desde logo, zerrendan dauzkogun bestiak, bai, ez? Esperotako gauza, baina eske hori, bale. Eta bestia da, justo, hori bai, ez dana estrena, ez? Hogwarts Legacy. Hau, kasu honetan, aurretik estrena eta zegoen, baina botasuk landez. Hori da, hau kasu berezitxu da, inoz aipatu dugunez, Harry Potterren azkeneko jokue, Hogwarts Legacy, oin hilabete pare bat estrenesan, berez, PC, PlayStation 5 eta Xbox Series kontsolatan. Baina, bizer, beste berzine batzuk jasako duguz, PlayStation 4koa eta Xbox Onekoa. Orduan, egiz izan, ez dakit askora gutxi da ben bertzine honena, ez dakit zelan funtzioneko da ben errendimendu aldetik. Segurenik ondo jungo direz, grafikuki nahiko ondo dauen arren, egiz da, jokue, ordenagailu sumi hauek edo bintzat Steam Deckak eta adibidez nahiko ondo mugitzen da bela, orduan espero dut engo bi esan moldaketakaz eta Avalanche Softwarek eta Warner Bros. Gamesek ondo ebiliko dela, ez bestiriparik. Komente gendun, aurreko erratxe baten ez, engendun analizitxu bet, zer eskatzen da benari buruz, azken finin da, ez da 1700 urte inguruko Hogwarts ezagutuko dugu bertan, mundu irekiko abenturie da, horrek takasen ikusedanak ez. Ikusko dugu beste hainbat mundu irekiko jokuten dauzen elementu barreinek, krafteoa ez, artizautza modukoa, misioa, bigarren mailakoak, lehenengo mailakoak, hirugarren mailakoak bai apurretanetarik, mundu esploratzekoa da honen azalantzari parik, ze Hogwarts eta bere inguruek oso ondo eratu da bez. Baina, segurunik Harry Potterren salientzako, jarratzaileentzako importantien izango dena da, hori da, Hogwartsen ikasle bat sortuko duzule, eta lau etxien artien aukeratuko duzu, Gryffindor, Slytherin, Ravenclaw edo Hufflepuff. Eta, horregaz, historitxo biziko dugule, gaztelu barruen eta kanpoan, ez? Orduen, espadekozun horregailu potenterik edo kontsola barririk, bizertik aurrera aukeratzuko duzu. Gero egize da, beste kontsola da falte dela, Nintendo Switche, honek behin jasoko dugu Hogwarts Legacy, baina uda aldera ustutuz tailien dela estrenetan da nien. Nik uste porteatzeko arazoik ez dutela izango, ze Unreal Engine ibilita eta Unreal Engine normalean ez du arazoik ematen, hau bintzat portak egiteko jakinduria bat da. Normalean portak gauten dian motor propioak egiten dian jolasetan. Normalean. Arazoak esaten edo. Normalean. Bai, Avalanche azkenean, inzeban jugadia indiero bentzat estudio txiki bezala hasita ero, ez ezaguna, gero sartu zituen jende pilo bat, ez genek izan, nola bukatuko zeban, potente hasi izan, bere kritikatxuak eta jaso zituen, eta azkenean emoten dau, baretu danian asuntua, txukun geratu dala, oso nota honakin, eta jendia posik. Bai. Hori da, bai. Así que ez dakit, horre kontsagora dudan, ero urrengo ze egingo duzkuen, baina, bentsat ditxura ona. Beste jolas bat aterako dana, maiatzak 8an, izango da Darkest Dungeon 2. Roguelike honetaz aipamen batein genuen, aurreko saio batean roguelikeetaz hitzein genunean. Eta, lehenengo, nik nahi zinoi zibili, baina Darkest Dungeon lehenengoatik oso hitzonak entzun ditut. Jendeak asko gora aipatzen duen jolas bat da.
turnoka bezala jokatzen den jolas bat da, gaizki ez banago, Lander. Hori da. Bai. Hori da, Ka- txandakako borroka ikusko duguz. RPG elementu asko dekoz ez, gure personalizeko betxe jungo gara, herri bat dekogu apuro kudeatzeko, bertako baraikineko betu, gero gure personalizeri jargizko motiko eta bar. Oso estrategikoa da. Hori da. Bai, azkenin da, CRPG ez, egiz izan, baina badeko zor, solako... Bai, CRPG eta incluso mai joko baten antz gehiago dauka, bai. zentzu batean. Hori da, Jolasten hori baldin da. badozu. Hori da, ez da azkenin lehenengoa juten ginen pasiega batzetetik aurrera, hauk esploratzen eta gure talde txue bizik mantentzen saiatzen, ez? Giltzek lortzeko edo historizen aurrera itzeko. Bigarren honetan hori dana apurut aldatu ditzen da, ze olako gurdi baten ganin jungo gara lekuz aldatzen. Egize da, nik ez du jolastu, baina sarbide goizti harrin dau berez, edarkestan joan bi, 2008 batzetik, ez? Jaden poratxu edaroa, Epic Games Storyen egon da. Eta oin justot ja Steamen estreneko dala zuzenien bebai, maiatzak sortzi zen. Orduan, jenti probedeu, iritsizek apurutan izan ditzela egize da, ze batxuri nahiko guztedakie, baina askok lehenengoa gura hodekie. Orduan, ja behin betiko bertxin jaukin je, iaz lan urtetan dan. Ez que askotan gertatzen da hori, ez? Lehenak listoia oso goian lagatzen du, eta bigarrenak iritsin behar da. Eta uste turrengo jokoan, arazo hori izan dezakela. Izenleke, nahi baduzuna baritz, zuretzat? Urrengo jolasa The Legend of Zelda Tears of the Kingdom da. Breath of the Wild famatuaren urrengo jolasa izango dana. Eta, maiatzak 12an ateratzen da kalera. Jada hainbat trailer ikusi ditugu. Hemen albisteetan hitz egin izan dugu. Zenbait mekanika berri nola sartzen dituen. Eta mapare aldatu iten dela, ez? Orain zeruan ere uarte mouko batzuk egongo dira, flotatzen, eta hori izango du. Eta lurrazpian ere izango du bere zatitxo bat, ez? Mapa pixkat aldatuko da. Alare mapa esan dezakegu oinarria berdina izaten jarraitzen dula. Bai, da leku berdina, beste momentu bat. Hori da, beste momentua eta pixkat modifikatuta. Eta, arazoak egon dia, Nintendoki, filtrazioak egon dia. Jokua noizti dago eskuragarri. Ilegalki, Ilegalki dago bai. eskuragarri. Filtrazioak egon dia, baina morbaite pentsa dezake filtrazioak izan diala, bate spoilerren bat egin dula, baina ez, jolas oso atera da. Hasik eran hori izan, baina bai, jolas oso atera da. Joko oso atera da, eta, emulatzaileakin ibili altzara, deskarratuz gero, eskuratzekoz dago zaila, egia zan berda. Baina, Nintendo afektatuko dioneo ez dakit, nago ziur esateko. Baina soluzionatu berra daukaz, zure jokori garrantzitzuena ezin zaizu filtratu amarre. Eta lehenengo bidera ganea pasan dana, ze Breath of the Wild bardine pasesan, da beste joku handi pare bategaz bardin, Ja. Bai, gainera Nintendo ezagutu eta seguramente egongo daia bere abokatu ejerzituakin, baton bati monbiotzea igur bat, ez da gana sinistu behar. Hori hola. Ez, claro, azkenien, Switchen kasuen, ez da bakarrik zabaldu etxen dela, ez? Baizik eta gero zeko zuz emulatzaiek por jolasteko, Switch pirate hau jolasteko, ez? Hainbat tresna da, ja, igual, Xboxeko joku bategaz edo PlayStationeko joku bategaz, ezin lehike joku ebera probeu edo, ez da? Orduan, ez da modurik atateko iso bat edo ron bat, eta horregaz saretik ibiltzeko. Orduan, Nintendo karazo hori deko berez. Bai. Baina, ikusiko dugu, ez, pixkat. Normalean, zure kontsola zenbat eta potentzia gutxiago izan, errezago izaten da emulazio edo jolaza pirateatzeko. Bai, PlayStationaren arazua adibidez emulazioana, ez? Nik ez dut uste PlayStation lauko jokuak emulatzen dienik oin jokan, bentsat normalian, ez? Ez dut esaten gaitasunik ez da honik, igual egongo da guzti zerbait, baina nik uste dut PS3an geratuta gendela bentsat, orokortasun batean erabiltzen dien emulatzaileak, ez? Eta zuk esaten dozuna, Switcha, iaia, bera generazioa martxan dagoenean, ez? Asko emulatu izan da. Bai, eta emulatzailea hobeto dijoa Switcha bera baino.
Ja. Ez, Bai, beti paseiako Nintendo 64ko emulatzaile, bera kodie uste dut, filtren zala Nintendo erabiltzen bana edo, bere uste zanien kontsoli bera, Game Boy Advance egaz bantxeran ibili ziren, oza, beti ukin da bez, arrazo honek. Baina egia da gero beti esaten duguna, ez? Ze puntutaraino emulatzailea da pertsona bat ez dotzana erosten Nintendori kontsola, edo da pertsona bat promozionatzen da bena Nintendoren jokua. Igual etxeban erosiko eta horrek emoten dotza gogo gehiago, ez? Ja, dirua dukanean erosteko, ez dakit. Bueno, nire ustez, nire ikuspuntetik da txaskarrio bat, anekdota bat, datorren hastian urtengo da, okeres baldin banago 12an, ez? Jokua bera, eta, bai, esan dozu, eta hori. Atera tale Jendiak erreserbauta dauka, dana salduko da. Milioika alde salduko deuz, bai. Atera tale lengo gunean ja amortizatuta dago da, behin eta bi aldiz, jolasa, orduan. Ja, espada ben reservak ez bakarrik, bai. Ja, hori da. Bai, ez que nik jendia ezagutzen dut, erreserbauta daukana. Claro. Eta kontsolak eta, ez que da netarik. Gainera hori, jakin da, ez, ero bentsat susmo eukita, generazioa bukatzen da bilela, eta eratzen da konsola bat tematikoa, honekin, Tears of the Kingdomekin, eta saldu ingo da. Ez dakitzen da, joku bat dakarren hori, ikusi bihar dut, badau kontsolate hori, hostia, espero baiet. Berezize, askotan ez da behitzen hori, eta Nintendo ez da izan da bien. Ez tentatu zortea, Damian. Ze satarra pentsatze gaten, bukatu jatzu generazioa, eta eratzen dozu hori bentsa jokua sartu. Ikusi dugun, salto baten. Lander, atera dia analiziak, hendik... Ez, ondinoko ez. Ondinoko embargoa deki, hori da, jaz, egongo dira probetan segurunik, badakitz pasan hastien edoin bi bakastarizek eta duki sortzaiek probe biela betaren bat edo. Osa, ofizialki daukela, ez? Suposatxot ja ukiko da bela. Igual ez, askotan euroko hastien, igual bi zerbidaliko dutxi edo euskalo, baina normalan ez ziren por asko hasi biltzen. Adibidez, Elden Ring urte zanien gogoratzeot, artikulu bat egon zen, Espainiako hainbat kasetarien aldetik, komentetan ez, zelan kudeatzen bien analizi kritiki idazteko denpori ez, azken finean, sartu enbierbi izan 80 ordu, aste betien, da, bai. Kontauarik idazten biosuna, ez? Karo. Red Bulla eta gau pasak. Bai, holan zan. Hori da asko kapatzen biden, rollo pikotieri esker, bikoteki esker, etxi esaintzen eta baskarizek ezen eta bar, zebestela zengo biela alaporia aurrera. Bai. Eta suposatzen Nintendo ez tala izango askoz jatorra hau eta honek behazkenengo momentu epidaliko txila. Kasetarien kruntza. Bai, holan da. Bueno, hori bilatzen dozun bitartean Lander, urrengo jokua ipatuko dut, hau da Erastunen jaunaren Gollum, The Lord of the Rings Gollum, eta maiatzako 25ean irtetzen da PC-erako, PlayStation 5-erako eta Xbox Series X-erako. Bueno, hau dago Erastunen jaunan unibertsuan, ez? Erdialdeko lurretan girotuta, eta berez da Gollum edo Smigol, ez? Izaki honen historia bat. Gehiago da isilpean bere mugimenduak nola dien, azkenean pelikulia ero liburuak irakurritza baldin badozkazue, jakingo duzue Gollumek asko bideiatzen da bela erdialdeko lurretik, bai? Eta, espalditik daukala, omentzat punto bateraino daukala boterearen erastuna, eta honen inguruan elfoekin eta nanuekin eta bestelakoekin ibiliko ga hortxe jolasian, ez dakitze itxura ikusi dutza zuen. Egia da PC-erako asko eskatuko da bela, así que, zuek probatzia izango duzue. Trailara besti editute jaun. Bai, da pixkat diferentia, ez? Estetikoki bat, ez elfoak eta nola daren eginda, pentsatzen dute eukiko da bela irudi, ez dakit, hor pelikulakin eta eskubideak ez ditzuala eukiko, ala eta begero Gollumen badauka antza, ez? Bai. Liburutati bakarrik etaratako pertsona badala kontutan izan, eta gudako oso barneratuta Gollumen irudi bat, ez? Datorrena pelikuletatik, baina egia da, ikusten baldin badituzue, lehengo marrazkiak intzienak, Gollumenak liburutarako, igel erraldoi batetik hasita, beste gauza pilo bate, bai, karo, azkenean deskribapenak ez di oso zehatzak. Orduan,
Gollum honek dauka antza handia pelikuletako Gollumarekin, hola hartzen baldin badago. Eta gero egia da bai inguruko gauzak eta ez diela, pelikulara orientatuta, orduan honek pixka txokatuko gaitu. Eta gero, jostagarritasun aldetik, ze estilo daukan, egia da, ez da gize puntuturaino dan erakargarria pertsonai bat, ez danak guztiz heroi bat, protagonista izan, eta gainera isilgordian inbidabena dana, ez? Ez da gona, hola, ez dakit, akziorako ez dakit ze margen lagatzen da ben. Beira initzen eta esaten ari zan, grafikoki ondo dago eta nago horatzet Unreal Engine da, bai, bukaran ipintzazun Unreal Engine zala. Bai, beran da hori, ez da, igual ez da, irurogei, ez da izan balitzu da bezen, irurogei eurotan kaleratzeko moduko joku bet, ez? Osea, nik uste dute ja bere mugak eta argi ukin joku hona izen lehikela, zer ikusten da, ez dela izango hemen triplea bat, ez ez, baina zin duzu saldu, airuko itzan moduen. Horren hori izango da bere arazorik handizena, ez? Eta beti saldu da bela, grafikoki oso potentizio gaza moduen, egungo belanaldi zentzako dela, ez? Eta Gollumen joku da, nire gehiago gogoratzen ez da adibidez, aspaldi filmiek horre, barra zirenien, Hobbiten joku esan atara bilen beste lizentzi batzukaz, eta, nahiko txukuntxu esan, olako zelda txikitzu moduko bat zen, baina hori ez da esan olako joku handi bet, hau bardin, ez dakitz. Ja. Eta azkena remakeen urtean garenez, Ander? Bai, lehenengo eta baina ikusi dute Zeldan Switchena, eta ez dakar joku, bale? Horren erosten baduzuen edizio berezi hori, aparte joku erosi. Bai, zenbatean dago? Kaka, hemen ekiota, ja. Ja, Amazonera goaz da salto baten. 350 €, oza, Switch OLED, Switchek balizo da bena gitxe gora, bera. Ez da, etxa pentsatzen. Baina, hau OLEDa da? Asaltzen badabe, saltzen da, eta listo. Bai, OLEDa da. Ja, eski izango zan, falta sana. Ja, eski da. Azkenengo pantaiak sobrandeik izenak berzino zarrenak eta honegaz, ez? Hori lasaialko bienei. Bari, azkenengo jokure paseko gara, maiatzeko azkenengo jokure. Damenek aipatu duen moduen remakeen garaizen gauz, eta hori izango da System Shock honen kasu, ez? Da, 1994ko System Shock klasikoan remake ez, Immersive Sim ezagun bet, beldurrezko elementu pilo bategaz. Egiz da igual lehengoa bera esala horren ezagune izen, bigarrenak lortu amenetako famie, baialan dabe, beti, hartzen da, historiko kultuzko joku horretako baten moduen, ez, lehenengo System Shock hau. Night Dive Studiosek 2016 garren urtien abiatu ban Kickstarter kampaina batetik sortu da remake hau, egiz da, oztopo, arazo, atzerapen pila auki dauzela joku, justo berez, ezagik 2018-rako edo espasaren honira garritxe dolako zozer, baina ez, 2023ko maiatzako 30 jasoko dugu, da momentu espezerako bakarrik. Askok ez bat zute zautzen System Shock, joko honetan asko oinarritzen da beste joko oso famatu bat dela Bioshock. Orduan, nik uste, nik entzun daukaten ez, Bioshock gustatzen zaio nahi, edo oso zaletua da nahi, System Shock gustatuko zaiola. Gero ikusi beharko da, berzio remake hau nola ateratzen da, baina? Internetara irakurriot, hainbat demo da kalderatu izen dire, edo pro batzu txiki da holan, eta, estetika nahiko berezizideko, azken finien olako rollo klasikotik tiretu nahi izan dabe. Baina, ez dakitzak izan urtengo joku bera, ia oso fidela izango da, edo gauzak asko eguneratuko da esen, zadibidez kontrolak eta interfazi da holan horretan bai sakondu da bena ikotxu, aldatzen. Ze originala oso sarra da, eta ia sartitute geratu da. Baina ia zelen urtetan dan. Zuk tamien ezin du jolastu originalera? Ez daukat buruan, ez dakit, iga ezingo zaztan radarretik. Ez da. Dana ezin da, ez. Hori da. Baina, honek izango ziren gitxi gora maiatzeko estrenaldirik handizena, joku gehiago dauz, ez da, argi dau. Baina gitxi gora bera, potentienak edo batu dugu zamen. Igual hurrengo albistera pasatzen gea. Urtero bezala, Xbox Game Showcase izango dugu. Ja esan da zagon, ekainak 11 izango zela. Piskak kokatzeatik hau da eiruari paralelo egiten zaion, garatzei bakoitzak egiten duna bere konferentzia. Garatzaiak ez, konsolan edo enpresak egiten duna.
Pasaden urteko egun barriña da, de hecho, Xboxekin Bai. sokasena. Ba, beira, eta, bueno, aurtengoaz jakin izan deguna da, lehenik eta ben Xbox Game Showcase bat izango deula, eta ero aparte izango deula, bereziki Starfield Direct izenekoa, zoiek zentratuko dana Starfielden, ez? Zeurazki, zan daiteke Xboxen edo Microsoften aurtengo joko handiena dala, ze Redfall nik ez zait irutzen kokatu daitekenik Starfield baten altueran, ez? Hortaz, karta daukana Xboxek hori da, Starfield, eta ikusi horko da. Bueno, eguna esan da zegon, baina orain ja jakin izan dugu ordua zein izan den, zein izango den, ekainak 11 igandea arratsaldeko 7:00, amengo 7:00 izango da. Beti bezala Twitch, YouTube eta Facebook horri aldetatik ikusi ahal izango dugu. Eta, bueno, erakutziko dituzte bai barne estudioetako jolasak, zein kanpo estudioetakoak. Gogoratu, Xboxek zehat ematen diotela aukerat kanpo estudioei, eta tartean indie interesgarriak ere duten diala, adibidez, ez? Ze jolas ikusi ahal izango ditugu? Era ofizialetik behintzat, dazkigunak. Hollow Knight egongo da, zeurazki. Forza berrian informazioa emango dute. Entzun dudanaz, aziraten negurako zala, baina orain filtrazio bat bezala egon da, eta agian udarako aurreratu otedan. Diablo lau, noski, ekainean ateratzen da. Eta, bueno, gero ikusi harko dira beste jolasak. Nik uste beste zerbait berria aurkeztu beharko dutela urrengo urtera. Beira, ez aurten atetzeko, baina urrengo urtera edo aurrerago. Damian, igual Der Scrolls, beste trailer bat? Hombre, badekie. Itzen bada beste trailer bat dolakoa, ez? Oine, erreka bat, ero... Trailera ez, hori teaser Iri bat eta gero ipini, jode, teaser. Badekie beste Elder Scrolls bat, aspaldi iragarritxe eta hor erdi generatu dena, ez? Hau inoz aipatu dugun Abowet hiru baten erakutsi bien. Egia. Horrena hasta kigu beste zer, asik ja erakuste bada, ben? Erakutsi harko lukete, bai. Bai. Hau zan, estudio zan, Obsidianena, claro. Obsidian da Fallout New Vegas eta honetan eta osenak, orduan. Bai. Ja, eta... baina, karo, hau izango zan, etzan izango... Esaten dute... Lerro nagusikoa izango zan? Ero spin-off bat bezala. Esan izango Elder Scrolls bat, aparte. Baina... Estilo horretara da. Estilo hori, bai. Abauet tez, ez? Konparatzen da mundu guztiak. Bai, konpartu bai. Osa, bai, beti... Hori da. Obsidianekin bida bela esaten dazu, Elder Scrollsen moduko joko bat, ez? Fable, ero... Incluso Gothic, ez? Bere gara. Hori da, bai. Vale. Bai, dauen irudi bakarra horre, bueno, cinematikoan amaieran ikusten ez, bera pertsonaize espatiegaz, dalboan, magia bategaz, eta, bueno, hori azu hartun Elder Scrollseko irudi baten moduen, lasai, ez? Ja, bai. Gero, karo, Elder Scrolls hori baino askoz gehiago da, ez? Bai. A ver. Zaki guzelako etxengo, ez dut uste pasanda bendik mundu irekiko etxengo badan edo, ez, adibidez, baina, bueno, beste riparik, Abarrezke, Elder Scrolls bate izkatzen zaion estandar bat, da top izetea. Baina, bueno, hola saldu da, bai, Bai. Baina, jode, irten da iabete honetan, Steam Deckian gehien jolastutako jokuen zerrenda, eta Elder Scrolls hor dago. Skyrim egon da, ez betiko lez, Skyrim, bueno, bai, Elder Scrolls bost. Bai, Skyrim hor dago, eta dauka ja, 12 urte dauzka, tio. Ja. Hola gabiz. Bueno, konferentziari daukionez ez dute iraupenik anuntziatu, eta hau pixkat arraro ite zaite, normalean anuntziatzen dute iraupena, gainera normalean ordu terdi izaten da, normalean ordu terdi, gainera erritmo oso honean egiten dute, Microsoftek hori ondo ikasizun orain dela ez uste askotik, jokoa, eta txapa gutxi izatea. Eta, bueno, Starfield iraiak 6an estrenatuko da. Eta, bueno, esan dugun bezala bere konferentzia aparte bat izango du.
egun berdinen izango da, ez, Lander? Barinen da hostien. Ematzen da nien Xbox Game Showcase hau, segiduen Starfield Directegaz hasiko dira. Vale. Orduan zuten izan iraupenana ez da bezer esan, baina suposatxeot eurreko egunetan gainen sartu edo ja esango da bela, ez? Bakotxeak esmatirango da. Bai. Ez dut ulertzen zeatik eskutatu nahiko zenuken. Bueno, igual ondino getzen da bezalako trailerrak edo, ez dakit, Igual bate bat animetan da, o lo que sea, ez dakit. Ez dakit. Edo igual, bueno, hau ez dena pentsatzen hastea oso motza ertentzaizu eta gauzatzen mazu motza ala jendea azten dalako zurrumurrua hor. Ez dakit. Ez dut uste, ze guztu ganera Xboxera bai animetan dire beste kanpoko estudizak, ez? Zei azteki Bai. PlayStationik bez, euren konferentziz alakoak erakusteko, Summer Game Fest eta honetan badauz alako jokuek, baina igual Xboxek beti katxe gehiago ez, beti da zeuren gana. Adibidez, pasan urteko aurkezpena, esan izen munduko honena, baina zudin izun, ez? Erritmoagaz eta nahiko joku txukunek erakutsitze, interesante gozan mitzet. Vale. Badak izatik ez duten demoraik esan. Ez dakitelako hendik Activision Blizzard sartuko duteno ez. Izen leke. Bueno, sartu alda behin, eurena izen ala ez, ez da? Hori egia da. Baina, Bueno. Bai. Bueno, ikusko hori beste baterako, ja, albiste berri bat. Uf. Gehiago, neko gehiago. Bale, azkenengo albiste esalteko dugu, bai, gero azkenengo gaitxo atoteko lan. Bueno, bideo jokueri eta kontsolari buruz hitz egiten dugu normalien ez, gure saioan. Baina, bueno, bideo joku zalientzat erabat garrantzitsu dire hauetara sarbide izeteko menuek, sistemak, interfaziek, ez? Arlo honetan eguneraketak, berrikuntzak eta hobekuntzak ikusten dugu, ez? Hori zen adibidez, Steamekoek eta Xboxekoek egunotan implemente dabezenak, ez? Alde batetik, Steam betan diseinu barriz ikusi dugu. Hau da, mai gainerako interfazie bera eguneratu dabe, edo nok probeleike ja Steamen beta bertsio aktibezkero horre bado ikutzetan, ez? Aukero hori gudanok. Eta egize da oinarrizko diseinu eta estetikien mantendu da bezen arren, aldaketan nahiko ikusko dugu zela, hasikerako momentutik ja menu gehizenak erabertutu dauz. Alan da, interesgarrizena da, bizkortasunez, adibidez, atal batetik bestera egarotxerakoan, lehen beti gotezan, ez? Kargatxo denpora bat edo, oin bebai, baina harintxo odoa, nabaritzen da. Orduen hori eskartzekoa da, adibidez. Igartzen da beste kontutxu beda jokuetako estalduri izango zena, hau da Steam in-game overlay, betiko shift eta tab sakatute joku barruen agartzen den pantalla hori, ezta? Hori goitxi bera erabertu dabe, eta nahiko politxo jarri dabe ganera, zure gustora jarri aldozu, gauza desberdinak aktibeta, ordene be aldozuen, ezta? Eta hortaz aparte, hor barruen, oharrantzako txokoa implemente dabe. Hau aspaldi filtresan, eta jentik eskatzen bat gauza da, besteri parik dalako, oharrak idazteko gunetxu bet, falteiako igual marrasteko gunie be bai, baina joku bako txien, bere txokoa dekozu, zukazu sartu zura puntiek edo nalakoa, Elden ez dakit nola ezin da igaro, itxin jot, eta horre idatzizten duzu. Jentik eskartuko dugu, edo beste atxuk ez da erabiliko, baina, simple da, baina nahiko interesgarri azken finien, ez? Eta egize dabe bai, aipatu dugu zen gauza honedanak, jokuetako estaldura honetan aktiba dugu zenak, adibidez, txata edo gidak, oharran txoko hau, aldugu nahi da jokuen bertan ikustie, finkatute geratzi. Orduen, jolasten jarratzen dugu eta bertan deko txatalbo baten, edo tanadalako, ez? Nahiko txukun itxi dabe eta eskertzen da izan, ez? Horretaz aparte, jakinarazpenan atala hobetu dabe, eta pantaila irudizen kudeatzaile hori guztiz barritxu dabe. Ez dakigun noiz helduko dan berzion arruntera, baina, edonok probeleike eta gizizan nahiko ondo da, nik ez dut lan akatxik nabari ez ezer, orduan probene bat duzuen, beta berzioan eduko duzuen. Bai, a ber, Steamek arazoa dauka, eta da gehiegi azida eta interfazea oso atzean geratu da. Eta orain, buelta hori mateaz da erraza. Eta ezke komplexu egia bihurtu da. Ja, bai, hori da. Dekoz gauza aldarri, bai. Eta meritoa deki, ondo funtzio dira danak eta ondo mantentzen nahi izan. Baina hori jundire apurka-apurki eguneratzen gauzak, ez? Oin urte batzuk txata eguneratu bien. Oin beste urte batzuk edo hilabete batzuk dendi, ez? Eta doaz atalka Steam bera itxuri eguneratzen. Ze dana batera ezin da behin horren beste gauze dauz, ezin da bela dana batera. Bai.
Eta, bueno, zenbat erabiltzaile, aldi berian konektauta. Bai. Poste naiz lander esan desunatik, errendimenduanatik. Ze batzutan Steam, esaten zenu jo, ez du ematen alago aplikazio pixutzua edo izen berdunik, edo errekurtzu asko eskatzen dituna, baina batzutan motel edo tiroioiek ematen zituen, eta jo, hori pixka pulitzea ondo. Gero gizea dekola hori izan da, small mod hori, ez? Apurbet interfazia txikitzu izan da bela simplifikatu. Da horregaz igual lobeto junleike, baina karo, goza asko galtzen dozuz, bai. Bai, ez, azkenean navegadore bat bezala, ez? Izan da bentzat denbora askoan, eta horrek bere peagia dauka. Bai, alan dabe hori, oza, nitxako Steam launcherretatik hobien doana da. Igual, Go Galaxy, bueno, horre bebera, oza, dekoz askotan, ez? Baina, bestela alderatzen badezun, Xboxeko gaz, ja, zer esan IPez, edo Epikenak eta honek zonek arazo pila ekitzela, geldo doaz, bugek, ba, bueno, Steam dekozen aukera danantzat, ondo konpontzen da hori izango dugu. Badikoz bera arazoa bai, argi dagoen moduen, baina, bueno, konpondu leike. Eta beste eguneraketi da Xbox Home, ba, bueno, kontsolatako menu nagusi zen eguneraketi, ez? Honegazin da dena Microsoft Store, Xbox Game Pass eta, bueno, bilaketak eta aukerak ataletan ba nabigazio errezago ez, erabiltzeko errezago, eta horretarako indabena da diseinu orokorra simplifikatu, ba, laukizek ez, honek Microsofteko betiko ikonotxuek, ikurtxuek txikiagotuz, ez? Momentuz hau bepetan dau, baina Insider programako erabiltzaileek bakarrik probe aldabe. Eta bestiek, laster jasoko dabela esan dabe ez. Momentuz irudipara bat ikusitaz, eta bueno, nahiko txukun dau. Egiz izanik ez digot Xbox kontsolarik, orduan ez dakit zelan doan errendimendu aldetik. Apuruetek alduten abil, mundu horretan, bai PlayStationeko menuen eta bai Xboxekoan zelan doa zen. Baina, bueno, nahiko txukun ikusiten abintzet, ondo. Badakizu hau bakarrik konsoletarako izango daan momentuz, PS-erako pentsauta dauken, zarkenean antza dauka, ez? Puntu batean. Bai. Windowseko menuakin. A ber, Windows ejekutatzen da, zean, konsola Windowsa dauka. Bai, venga, karo. Hortaz... Zaten dut, Windowsekoa aldatu ingo dabe, zuzenean, edo... Ez dakit ez. Esan bien aspaldi, atarako bera guneraketen bat, gozako bete jungo dizela, baina nik probetan danatan, igual zozer aldatute baina baritu dut, baina ez solan ezer, irotxaile ez. Ni Windowseko ikusten dut, nahi behintzat, geizkiz dijoala, baina oso simplea da. Zezu, karo, zu ibiliko za Game Passakin Windowsean, ez? Hori da. Baina oso simplea irutzen zait. Jo, niretzako simpli ez, baina galdu itzinaz. Ze adibidez dakitz, ez? Gomendizioak eta lan jokuenak eta... Bai, gomendio da tal hori, lehenengo portada hori, ez da bat ere ondo egin da. Ez que nik ez dut importantia dela, behin oitzuzten ganean horregaitzik esan dozunean, Steam, ez dagoela ondo, oso sarra bezala geratu dela, ostia, bai, baina, karo, oin segun ze aldatzen dozun, jende asko dago itxuta hortara, Osea, oin inbiozu aldaketak, poliki. Helburua baldin badukazu ipingitza, bai, denbora guztian, bai inbiozu gurtian aldaketa bat. Eta joan behasa mobitzen, poliki jendean erabiltzeko modua. Ze, hori, zoze handia da, zoze komplexua da, eta jendea ohituta dago. Ostra, kontuz. Bai, eta niri bai, beti pasaiate ez, PC-ko Xboxeko aplikazioan, deskargakaz arazoak degotezela. Ez da giztenik koskantu ebadan, jente gizero pasaiakon, bai askotan azteko edo igual gelditzerakoan da holan, beti zozer pasetan da, pofeitzen dugu. Bai irakurri zindotez, jente diteko zela, deskargak desagertu da alako pasaitzen dago zela, ez, baina. Zakit, hobetxeko asmoa bai okui bien, egize da UVP honek aplikazio formatu ja alboratu bien bila, eta gaur egun Excel normalak jarraitzen da bela, baina... Eta Microsoften den da ez da hola erabili beharrik. Hori beste bat, Horrezlako amez gaiztoak Minecraften launcherragaz. Bueno, Flight Simulatorrek ondik aktualizatzeakoan dendatik deskargatzen du zerbait, ejekutablea dolako zerbait deskargatzen du, oso txikia izaten da, eta ero bai aktualizazioa jolaz barrotik itezu. Baina dendatiko indi dependitzen zeitzen du. Ein batean. Ja. Eta ez dakit Xboxan aplikazioare ez dan zea bat, kareta bezala, baina batzetik ezote da onden da. Seguru bai, ez gero, oso antzeko azkenean.
Ai. Baina, bueno, ia aldatzen doa zen, ja berez PC-ri garantzik izan moten doakoz, ez? Microsoftekoak. Bai. Orduen baia, aldatzen doa zen da hobetzen doa zen hau dana. Venga, nik uste dut lagako dugula alde batera, bai, Valve eta Microsoft eta urrengora pasakoa. Ba, analizira izango da. Bota kareta. Analizia. Bueno, karo, nola ez? Aste betera gare, estenotik, eta naiz eta ja batzuk probatzeko aukera izan daben urrengoa, beste asko zain daren bitartean, ez? Tears of the Kingdom itxaroten daben zen bitartean, The Legend of Zelda aurreko prekuela horri buruz itxengo dugu, ez? Breath of the Wild, ero, ez dakit, basoaren arnasa, erolako zerbait izango zen, ez? Eta, a ber, ez dakit, ni izango naiz bakarra ez dutena pasau, hemen, ez? Nik ez dut pasatu, Benetan zain zi, Emonatzen egurra, Nik emonatzen ez, neria esan, zela da, ez gaitasun bat. Besterik ez. Vale. Bueno, ahí estaba etxekirik, Ja, oitxusora aginditara, da... Pizka bai. Ez nintzen kapaz manduakin jolasteko. Eta berez, Zoren bosera iritsi nintzen, bos handi batera, orduan, bueno, bastante esploratu neban eta hola, baina egia esan goguakin geratu nintzen, eta kontu esan bos hori, ez nebala pasatzen, nebala ikusten, ez? Pasatuko nebanik, eta esan da, bueno, hemen lagako dut. Eta pizkat hola geratu jat, baina bakat gogua berriro azteko Tears of the Kingdom datorren, ari dira. Bai, ez da, azken bai. Ez, nik esateko zeatik ez nun pasa, ze bi bos egin, gustora nabilen, baina bi bos egin nituen, eta hirugarren gora juteakoan gauze bat egin behartzen, eta kabreratu nintzen, ze irutu zitziten atal hori, gezkizola diseinatuta, eta kabreratu nintzen eta utzi genuen. Eta ero partida galdu genuen. Bueno, bota, ze atal zan edo... A ber, desertuko herrian zan, eta koba batera junbertzinean, eta sigiloan bezala ibili hartzinean. Eta irutu zitzaiten jolas bat dala, sigiloa ondotzaiona etortzen da ondoz dago nahin da. Eta desesperatu ginitzen. Bai, bat ez atal horretan, hau zan, honek klan geiztoan, kobazulora esartzen zinela, eta bai, isilpeko momentu egote zan. Eta egitze da, nahiko esan oso intuitiboa edo oso erreza. Bide zehatz bat jarraitu ezkero, bai, nahiko erresaltzen duen, mea, hori topen biharrozun be, bai. Orduen, bueno, bai, ulertzen da hori, ni atal horretan, ni bilitzen bueltak agiz. Eta ero alpergura, ez, behin hori gehin dezunean, baina partida borratu zaizunean, berriro aztea, baina bestela asko disfrutatu nuen, jolastu nuna, hori gira. Tutoriala oso ondo dago, baina berriz egin behar baldin badozu. Bai, eske... Ondo egongo esan egotia pixkat, egotia moduren bat, ez, pasatzeko tutoriala, ja puntu batera, esaten dutzuna, jazta. Osa, badakizu, bai, hasi hemen. Baina izan behar dut, tutoriala dela geixen guzti gaten parti joku. Bai, baina esaten dut. 3 aldiz jolasteko moduan igualez. Osa, lehenguan increíblia da, Osa, bai, izan zen iraultza bat, baina... Ez da motza, ez da tutorial motza. Horre patut, eskin fineen, Breath of the Wild da Zeldan barruen, frankizi barruen, urrengo mailara edo beste maila batera eroan ban bideo joku, hainbat eta hainbat urte egon zan garapenien, lehenko trailerra 2014 urtien kaleratu bien Nintendokoak. Ganera, baiko zer ikusirik azkeneko joku egaz, baina hor beste modelo bat ikusten dire, beste link bat, asko esaten bila Zelda sala berez, modelo agaitzik, azken izan horan izen. Eta, hori, urte piloa atxerapenak egon ziren, eta egiz izan azkenien merezidu izen man, 2017 kaleratu binien Nintendokoak, begiradanak erakarri bazen, Switchegaz batera estrenen salako bebai, gogoratu Wii U-ko bertxina okin bala bebai, hau izan azkenengo jokue, Wii U-koa, baina aldi berien Switcheko lehenengo joku izan bebai, Breath of the Wild. Eta horregatxik, kresen arrakastie salmenta pila aukideuz, alanda besta Switch barruen gehiz saldu dana. Baina, bai izan da... Hori beti izango da Mario Kart, ez? Claro. Baina, bai izan da bai Zelda... beste publiko baten gana erakartzeko bidi, aurreko atalak, Skyward Sword eta honek, ez da arrakastatxu ziren, batez be mendebaldien baina ja ingerra galtzen hasitxe egon zan, frankiz, igual ez ziren jokurik onena bez,
baina lan dabe, baina igartzetan, ez, errepiko gortasun hori, edo jentik nekatut egotezala. Orduan, buelta bat emontzien, Breath of the Wildegaz, eta, helburu nagusize eta orokorrien oinarrizek bardine dizin arren, beste ardatz baten sartu gure izin ziren Breath of the Wildegaz, ez? Dala askatasune, ez? Edo zertarako askatasune, nahi dozun bidi hartzeko, nahi dozun, misioak nahi dozun orden haitzeko, eta, danetarako, ez? Borrokatan be hainbat aukera moten dutxu ez, euretik zeldak beti ziren oso simple borrokatan. Hemen bebai nahi badozun, baina aldi berien beste tresna batxuri esker, nahi dozun inan duzu, gitxi gora bera, ez? Orduan horretan hartaztu ziren, ja lehenengo trailerran ikusten genduen, ez? Eskaleti ezala mekanika nagusietako bat, Linkek ize edozein horma, lurzoru eta bar eskaleleik ez. Eta orduan, ja honek dan aldatzen dugu, ez? Ja eskauz gunei handi txikitzetan, ez? Jairu osoa esploreal dugu, nahi dugu moduen, gure sasoi barra kontrolatu behar dugu hori bai, eskaletarakoan edo lasterkaitxerakoan, edo gure parapenti erabiltzerakoan sasoi barra txube dekogu, eta hori amaitxo eskero, jauzingo gara. Baina, horrek beste puntu bat, ez? Beste grasibete moto dutxo bai, jairu ziarkatxiri, ez? Eskalebiliko, mendi hori gona iot eta zuzen noa eta listo, ez? Apuro gure ibilbidie pentsi beharko dugu, nundi jo, zela nein ez nekatzeko. Eta nik uste dut joko lehenengo momentu horre dizela onenak, ez horregatik aipatu dute tutorialana, ze hor da, ja mugatu etxen dutxio modu baten, baina bestaldetik ez teko zuen mugarik. Gune horretan bakarrik ibilaltzara, baina nahi dozun moduen ibilaltzara, eta aldi berien, oinoko, ez teko zulez, hogei bizotz, ez sasoi barra iruko itxas ez ebez, lasaize joko du bizu edo, ez, apurut pentseta, eta ni hori guztiat egeizen bat. Bai hori parti eta bai, ja tutoriala maitzen dozunien, lehenengo lau santute egizek esplore, boterik lortu, eta parapenti lortu, eta hortik ja jairuleko lurraldetara bajatzen zaren inez, eta hori ja, azaren pentsetan, nora ju nahiot, misioak enaitaz, edo beste bideo bat hartun, hori anitzako momenturik onena joku osokoa, eta gero injerragaz jarretzen daben arren, hortxe, diztira hori benetan ordeko. Nik uste ez dula, Breath of the Wildek ez zula ezer berria asmatu, ze mundu irekia eta asmatuta zeola, baina egintzuna oso ondo egintzula, hau da zentzuakin. Ez jolaz askok egiten duten, ez? Mundu irekia, handia, baina utza eta zentzuri gabekoa, eta soilik akzio jarri toki txiki batzutan. Hemen, jutentzean toki guztietan zerbait dago ezberdina. Mendi batera jutentzea eta pentsatzu, baina mendi hortara zertarako jungo naiz, aziraten ez daukazu misiorik edo horrelakoik. Baina gero abian daude, minerala daude, eta orduan mehatzaritza junlaizketzu. Edo jutentzea beste mendi batera, beste toki atera, eta ikusi dezakezu, inguruan dauden santuarioak non dauden. Eta horiek gordetzen dituzu, ze gero santuario horrek, landerzuk esan duzun bezala, hasieran bihutz gutxi eta energia gutxi daukazu, eta horiek balio dizute, mejoratzeko, eta mejoratzean horiekin zona berrietara aksesua izateko. Ez aksesua blokeatuta dagolako, per se, baizik eta toki horietan, bizitza gutxirekin, energia gutxirekin ibiltzea, oso zaila izala izkelako. Igual jende pro hori ibiltzen dana ziai, dana iparria eta egiten, igual, horientzat erreza da, baina mortal guztiontzat, toki hori ez zaila dira. Eta gero hori, askatasuna, ez? Ez da orden bat jarraitu beharrik, hori gustatu zitzaitan pixkat, egin batean Dark Souls, ez daukate jolazak zer ikusik, baina Dark Soulsek pixkat egiten dunan antzera, edo, Elden Ringek, ez daukazula jun beharrik lehenengo boss hau egitera, eta gero ura, naiz eta mundu irekia izan, ez, nahi tuzun ordena hartu itzazkizu. De hecho, Damianek esan duna, berak Zorana etzuen unein, ez, Damian? Bossaz neban bukatu, baina, ja neuan borrokan. Adibidez... Esan lasai, Ez, boss hori nik adibidez lehenengoa egiten nula bi aldiz iritsi nintzen da, hortaz. Baina ikusi hori dela ibilbide naturala edo jokuko horrat iretxe dutxo apur bet. Baina lan dabe... Naturala, nahi ala atera zitziten, bat emate ikusi nion horra juten eta eronik imitatu nuen.
Nik uste bai, berez, ja baina maitzen dozun tutoriala bidalten dutxue kakariko herrizkara, bertan deko zule, hori, ez da, lehenengo misio nagusi horra altzie da. Eta baina horra aldute, esaten dutxu, hori, ez da, lau pizti sakratuen gana jo bider dozule. Eta hor bilen geratzen dana da justo zoran lekuen dagoena. Orduen, apuret bide normala edo ez logikoa jarratxu ezkero kakarikotik zoran lekure zoaz. Eta de hecho ja, kakarikotik jazten zauzela, mendizetatik, ja zorak agartzen azten datxuz, eta horrek zadetxu etorri gure erresumara, zure laguntzi behar dugu, eta hortik azten da buruet misino hori ez. Hori da, pantano baten, singira baten agertzen Hori datzula da, bat. hori da. Baina, nazun ordena jarritu ezakezu, jun zaitezke lehenengo aitea desertukura, eta ez dago arazoik, eta ez dezu zailtasun ekstrarik izango. Hore, aziratik ezintzea, bueno, uste jula izketzula, ja... Nik gaztelu batera joan nintzen. Hasieran. Uste jula izketzula horrera, eta... Hori, askatasunea aipatute hori, ez da? Azara joan... Tximista gauzte gatoz. Final bossera joku hasik Hori da final bossa? Gaztelu hori? Bai. Azara sartun, tximista jauzi harren edo honek guardianak egon harren oso zaila dizela, azara joan aurrera, eta alduzu gain ditxu. Nik hori neban lehenengo biderrez, zuzenin gazteluro jo nintzen, ikusi neban zer egotezan, gazteluko gela nagusi zen, eta buelti egon neban, eta ja jokua jarretxu neban. Ikuste hori, gehizenok hori itzen saietu ginela, ez? Ze Nintendo bera behorretan ebiltzan. Dago duzun jokue pasazik eratik, aldo zuen, baina etxuet gomendatzen. Orduan, egongo dia speedrunak hola, ez? Bai. Galdera pare badauzkat zuen iritzea jakiteko. Alde batetik, ze irutu zitzaizuen armak aportu aldirela? Niri... Ona. Bai? Niri izangotzen iritzia, eta gero ja landeren iritzi proa. Baina, ikusi, niri gustatze jat, zaitik pentsatze jat, olako jokutan bestela, Dark Souls eta estilokotan, beti zabizela batekin. Oso, esposu perriz pasatzen jokuan, normalean, hartzen dozu 2 edo 3 arma, eta horrekin zoia denbora guztian fuego. Eta, ez dakit, badauka bere gauza politxa, ez? Apurtze jat, zer erabiliko dut. Hau, ez da inona, baina, hau erabiliko dut. Ero gordetzia bebai armaren bat bukararako hone dauka arriskua, sekula ez erabiltziana. Baina, niri ja gustatzen, jolazten abienean, putada pentsatze jat, baina gero badauka bere alde hori. Niri guztien atebe, bai. Nire arazo bakarra da ezin dozuzela, hori, ez da, konpondu edo batezbe, arma olako berezizek atzeta, ez da, imagine, zoran lekuen ja behin pastean dozunien, bertako eroizen armi motetxo, lantza hau adibidez. Eta aldozu erabili, baina apurtu lehik, eta apurtzen badan, gauzak, olako baliabide nahiko potenti lortu behar barriro sortzeko. Orduen, sabiz beti, azken nire betxe pasea datena da, ez dutela erabiltzen arma hori. Reservatzen, ez? Bai, beti nagoelan, eta... Bai, horre egon bia oreka bat, nire. Hori da. Oso ondo adibidez, eta ez da nahi, Dark Souls, baina, ondo dagona adibidez, bian mentzatola da, apurtzen jatzu, baina gero bueltaz esanean, berriz daukazu. Ero batian, ez? Apurtzen jatzu ezin dozu erabili, baina konpontzera joaten baldin basa, berriz kuratzen dozu. Olako zerbait, ez? Erdibideko gauza, bentsat arma bereziekin. Hori bai pasatzen da, badau konpontzeko aukeri, baina horiskari. Oso zaila dela esan dozu. Bai, baliabide nahiko potentik esatzen da, hori. Ez dutela bilko. Ez dutena zerbait normala izan da. Hau da, ondo dago mekanikal, Damian zuk esan desunatik probatzeko arma guztia probatu alizateko, eta danak esperintatzeko. Baina, Lander, zuk esan dezunare egia da, eta da, armaun bat aurkitzen dezunean, pentsatzen zu, ez hau gorde ingo beranduago, eta azkenen igual ez dezu erabiligabe pasatzen zea. Eta horra, ezken nahi irutzen zait, azkarregi apurtzen diala, eta horreatik gena izela beti gordetzen. Eta... Gana, txarrena da, apurtzen bada, imagine ez duzule erabili gure nahi, ez da? Beste parik, espatagon bat gorde ingo dut. Ezin zu bota, potaten badazun galdutzen duzu, bai. Orduan dekozu inventari izan leku hartzen, da ez duzu erabiltzen. Beste joku batxetan, dekozu hartzen inventari izan 1000 armagaz, Elden Ringen adibidez, eta bardin dutxu, hor da gordeta eta listo. Baina Zeldan ez, Zeldan dekozu handitzen zoaz ez, arman kasilla edo laukitzu kopurue, baina nahiko urriz da orduen, tizabizor. Erabilkote ez. Ega bukaeran zuen sensazioa da sobran, ez? Armak sobran.
Eta erabili Bueno, barik. bukaran, ni naiz bukarara iritsi, baino... Ja. Amaieran badago usatxu bet, DLC-eka sartu biena, baina horrek betan aldatu etxeman aportxu bet, orduan, esan dira bakirik horrena izen bez horren. Ba, bueno, linken espatiega zer ikusi zedekona, ez? Eta, bueno, beste galdera zan, krafteoa, hau da, bat janaria, kozinatzeana zeirutu zitzaizuen. Nebentzat gustatu zitzaidan, normalean ez naiz jolasetan krafteo erabiltzen duenetako izaten. Adibidez, The Witcher krafteo gabe pasatu nuen, Elden Ring krafteo hori gabe pasatu, ez zertarako erabili krafteoa. Eta, hemen, zentzu bat horretu diot, gainera polita irutu zait, ez dakit, nahi gustatu zait hemengo krafteoa. Ba, pixkat obligau itxe zaitxo, ez? Bai, Behartu iten zaitxo, batez behori, hotza dagon zonatan bero mantentzeko, eta sendatzeko, eta, bueno, azkenean, erabili egiten dozu, bai. Niri asko guztiaten be bai, batez sukaldatzen ibiltziena, ez, ikustiaren zerrein leheken eta zerrez. Baina egize datala krafteo oso simple bat, eta nik uste hor dakola bere ingerra, ez? Ba, ez dutxu lietan hor, ala, venga, hau sortzeko bi erdozu ez dakizer. bai, master bat ez dezu atera behar Hori da. pozio bat iteko. Hotza zuzela pastan leku baten, hartu txili pikantie, eta horregaz inzozer, eta listo. Eurrera, zesto besterik. Edo bertan izini jartzen dutxu, ez? Ez dakizer, defentsarako perretxikoa. Eta, bueno, hori gaitxu basu plater baten, defentsi egon itzi datxu. Edo ez dakizer bizkorra. Ba, bueno, harino jungo zara. Listo. Osa, nik ez dut uste besterik bierdanik. Digadoz, simpletasunean dauka bere... Sinpletasun eta gero hartzen duen kutsu hori estetikoa, ez? Ba, linke gazoa zela sukaldatzen, bera jan eitzen deuz, ez? Ikusitzako zela jaten da ben, da, ez dakitz, beste kutsu badeko. Gero, usted, buruz hain naiz, baina, jende bat entzat igual pentsatu zake, bueno, aspergarria beti kozinatzen jardun behar, baina, usted, zeba, produktu bat, kantitatea baina gehiagotik kozinatzen dezunean, gero ja automatikoki egin dezakezula, ez? O errezeta gartzen zaizu, jo, ezki sonatzen dut. Breath of the Wilden ez dut uste dekosunik errezetarik. Bai basoz batzuk ikusten, adibidez, zalditegizetan hor agertzen ziren, ez? Posterak egote ziren errezeta batzunak, eta hortik ikusten duen, ez? Baina bestela ez dut uste honik liburu bet edo menuen sozer. Vale. Ez dut uste. Ez que sonatzen dit, momentat iristen zala automatikoki egiten zinu zerra. Baina ja askotan gauza berdina krafteatu ostean. Baina ez dakit, ziur ez nao. Azkinen bari gero jentik jamaitzen man, kriston edabik eta haitzen, ez dakizen bateko injerra moten ditzunek, eta ez dakizen bateko defentsi edo. Orduen, holan etxemien speedrunak adibidez, ez? Joku pasatakoak, azieneko posera aldu eta kriston minein eta bestiek, ez? Baina bai, hori guztia date, azkenien, bai kraftea eta bai arman nagonegaz lotute dauz, zure pertsonaien mailegaz, ez? Kasu honetan ez duzu bier, 50 mailara heldu, ez dakize arma lortu alizateko, ez? Zure ekipamenduek itzen du zure maila orokor hori. Eta dozen momentu da duzu jarri inungo mugari barik, ez? Orduan hori ondo dago adibidez, zure gustora jartzen duzu zailtasune edo ez dakitxolako zozer zangonek, ez? Neko orekatute dau, edo ez, depende, zelan daro esanzuk. Baina nahiko txukunin da behila zangonek, zentzu honetan. Iziteko Nintendon olako RPG, benetako RPG bat, nahiko txukun. Bueno, Nintendo konsagratu du, ez? Bueno, Nintendo konsagratu berrik ez dauka, baina esan nahet, Nintendo hori ekonomikoki behintza atera zaio, eta gero pandemian izan zen, bende konsolaz bat izan zen, akojonantea. Zer mundu goratzen ez pandemian Breath of the Wild gastatuta ontzan. Eta ja, zenbat urte izango zituen aterata zamazkiela, 3 bai. 3 urte, bai. 3 urte eta jolasa estanterietan amaituta zegoen, hortaz. Ikusten da sexitu izan duen jolas honek. Ikusten merezi dute, azken nire epatu dugune, Zeldan oinarrizek eraldatu ditzen deuz. Batzuk onerako, beste batzuk txarrerako, baina bai badakizek kriston lana sartu biela, eta, bueno, zertein biela azken finien, ez? Lortu bien munduegaz. Eta jentik galako gehiago dugu, orduan ikusko dugu, datorren azteko Tears of the Kingdom maiara hiltzen dan, larrantzekoa badan, ia zerretzen da benor. Bai, niretzat ideala da, así que
larrantzekoa, ez dakit, izan leiken. Niretzat, esatut, historia diferentia baldin bada, karo, jendeak esperoko dago, mekanika berrixa, proposamen berrixa, ez dakit. Nik uste Ibai espero dut. txukun baldin badago, Bai. Lehen oso Ibai espero dut hori ez da, bota-botaritza. Ez zaila izango dela altuera mantentzea. Ja. Ibai espero dut, buelteti apurret eureko zeldatan, Breath of the Wildeki bai badekoz, baina alboratu ditzi deuz, ez da, ziegak eta templuek eta alakoak. Badauz, joku honetan, lehen aipatu dugu esan dute egizek dauz lehenengo eta behin, 120 dauz, baina nahiko proba txikitzuk eskatzen da bez, eta hori soltiek ez. Ondo dauzela ez, momentu baten heldu, hemen zer behar dut, pentsa 5 minutxu, eta lista maitxu da. Azkenean hori da templuek eskatzen bina zelda originalatan ez, olako proba txuek, baina bat abestin atzitik. Eta gero deko guz, lehengo, hori ez da, pizti sakratu hone, pizti jainkotiarrak, eta horre dire joko templu nagusizek izango zirenak, nahiko idea ona deki ez, baina aldi berien santutegi zen antzelarrei deki, bai estetik aldetik ere bardinek, hori pena da, ze bestela joku sarratan, templu bakotxak bere estetiki eta bere musiki eukitzen man, hamen dana dire, pizti bakotxak desberdinea itxuraz, baina gero barrutik oso santzeko dire, templu egaz batera, santutegiz egaz batera. Eta, bai badekiez mekanika interesgarri batzuk, adibidez, piztizek apurruet mogidu leikez, zoran elefantien kasuen, trompien mogidu ezkero ure nuntik botaten daben kontroletan zan, dalako guzatxuek ez, ondo daula. Baina nahiko motxak etxe ziren, eta simpletxo bai, ja behin ikusitxe zer aldanein, ja eta nada bardine, orduan. Tori ikuso dugu, ja horrengoan zelan sakontzen daben, templu honetan, zeharretzen daben, nik espero torriri buelta temotie, eta objektu ekaz beha apurruet gehiago lantzie, Breath of the Wilden azikeran, lehenengo lau santutegi horretan lortzen dugu botere nagusizek, bombak edo denpori gelditzie, magnesiz eta lakoak, baina gero ez da besterik, joku ez da aldatzen, zoazen lortzen da bizi gehiago edo esasoi gehiago, eta horregaz jolasten dugu. Orduen bai espero dut hemen, bigarren atal honetan, jokuen aurrera inala aukerak be areagotzi, ez? Edo almenak, eta bazkenin bizi hori mantentzeko. Ja. Hori berez, keja orokor bat izan zen hori? Niri bentzet bai, nik askotan entxuotu bai, baina hori da nintzako. Erak entzun baldin badabe, ez? Nintendo benetan egin baldin badau prospekzio lan hori, implementatu da ben. Hala eta joku da 9 ero 10 joko bat, ez? Igual 9 bat, baina... Nik 10 ez diot ematen... Inoiz. Horretzaitu Da segun, 10 dauka, niretzat dauka bi ikuspuntu bat da perfektua, eta nik hor notzak emango, eta beste bada, espero leiken honena. Momentu honetan. Momentu honetan, garen momentuan, dagone kontestuakin, espero leiken honena. Eta hor bai niretzat badare 10. Ordan, segun ikuspuntuaz, ikuspegia zein dan. Venga, ulertzen dut, esaten duzuna. Zaten dut, azkenean... Ez amaitzen jumarko blazaten. Bai, lagako dugu, bestela... Azkatel dagaz, hemen berrota berba, Bai. Oso ondo. Hau bukatu da, 50 atala, eta urrengo astean elkar ikusiko dugu. Eskerrik asko entzutearren, eta ondo izan. Agur. Vale, aio. Agur.